Ba, jarraituko dugu honekin. Koño, bi ditut. Bai. Vale, orduan, beste itxiko dut. Venga, jarraituko dugu hemendik. Orduan, esan dugu besoan daukagula hemen aurreko parten, vale, markatu nahi dugula zelan brachioradiala, eta oso importantea da, brachioradiala ikusiko duzu ateratzen hemen atzeko partetik, o kanpoko partetik, baina ikusita hemendik, behitu zelan brachioradiala hemendikan ere dauen, bai? Ikusten? Es un poquito complicadillo, baina egingo dugu horrela, beste aldea da, egingo diot honi flip ere. Hartuko tau eta image selection flip horizontali, vale. Horrela jarrita, esan dugu hau esku aurra dela. Zin, nork narraztu dago hau. Importante, behitxo hemen zelan ikusten dugun esku aurra bizta honetan? Ba, depende besoa jartzen badugu horrela, edo horrela, brachioradiala aldatuko da pillo, vale? Orduan, vamos a ver. Segatik? Ahí. Hori da urretik. Daukat giratuta besoa, bai. Bai, baina aparte, kostatzen zait ikuste hau. Honek deko? Ojo. Tío, pues pillo este y lo hago en escala -1 y a correr. ¿No me estoy liando? Vale, orduan. Egingo duguna, hori da, etortzen dago hemendik, bai? Eta doa ona gora. Eta oso importantea da hemen, junta honetan, ikustea hori. Vale, porque horrek beteko dau, parte hau, dagoela arraro, parte hau, beteko dau brachioradial. Ordan egingo dugu horrela. Esperentzigoko pizkatxu bat. Hemen hasiko gara ikusten zelan betetzen da parte hori, vale? Vale, egin dezakezu hemen ere marka bat olantxe, gure badozue, ikusteko ondo non indora doan, vale? Eta hemen. Vale, eta hemendik, parte honetatik, kasi berbera, ze, hemen daukagu, tricepsaren burua, buelta emoten, bueno, buelta emoten dau tricepsaren burua hemendikan, vale? Eta ni formatxu pizkatxu bat emongo diote, Gustatuko litzaidek hemendikan hau kentzea forma hori karratua daukana. Urretik behiratuko dut. Ez dut lortzen izatea nik nahi dudan forma. Eta pinch, drausar. Cojones. Vale, que daukat hauen -1 orduan egiten dit alderantziz. Kontuz horrekin, vale? Aurpegak badauz beste aldera, egiten dago alderantziz eskulpidua. Vale, orduan hemen ere jatuko dugu hau. Gutxi gora ere,
Jode, simplifikatuko dugu pilo. Vale, gero, suavizatu pilo, vale? Buah, esku hori emoten dit toda la nazka. Egingo kosta ere fijo. O sea, fijo, porque horrekin dizintu lan egin. Vale, de hecho, moztuko dut. Box trim, ¿dónde dago? Polytrim, pues Polytrim beharrean me vale con este. Fuera porque oraintxe bertan kentzen dite ez dut ondo ikusten. Non dago hemen, hau? Zua zuen kolorerik ikusi nahi, face set. A ver. Face set from visible. Hortxe. Bai, hobeto. Vale, eta honek deko bere simetrikoa. Zer gertatzen zaizu? La línea de acción lo tengo que poner en el dibujo o en el... Ese parte egingo dugu orain? Dakazu kontrolauta? Más o menos, ez? Egingo zatitxu bat eta utziko dutzuet denbora zuen mobiak egiteko. Vale, behar dut hemen pertsonaiaren dibujoa. Dala hau, ezta? Bai. Orduan, jarriko ditugu hombrerak, bale? Zelan egingo zenukezuk aketza? Modu erraz baten. Bai, ez? Hartuko dugu hau. Bale, honekin. Hemen, maskara bat egingo dugu. Eskutatuko hau? Zetak izan ditzen dan? Hau da, hau. La cilindro no sé cuál, este es bufanda. Vale, hau izkutatuko. Vale, eta hemen jartzen bagara egingo dugu hemen maskaratxu bat. Maskarakin holako maskaratxu bat. Hobeto definitzen badozue, hobeto pedako da. Ez dakit noraino doan, a ber, peiok egin dauen. Ez dago atxeko biztarik? Bai. Vale, egiten dago como olako sarbide bat, arraro. Vale. Zelan zorroztu ezakegu maskara bat? Mask Sharpen, bale? Sakatzen du Sharpen eta zorroztu beharko litzateke pizkatxu bat, hortxe. Orain kenduko diote maskarari zatitxu bat. Definituko dut hobeto, definitzen badugu ondo, kasi automatiko aterako da. Eta aurretikan, zelan zan? Vale, eta zorroztu. Eta orain zer egiten dugu, aketxa? Facet From Masked, vale, lehenengoa. Orain, kentzen dugu maskara. Eta esaten diogu Extract Facet. Klikatzen dugu. Eta badaukagu hor oitu beharko genuke geometria berri bat. Hortxe, salbatuko dut, porque esto de pinta que va a petar. Vale, hemen daukagu geometria berri bat. Eta geometria honekin egingo duguna da igotzea, igoko pizkatxu bat. Porque
Bai, eta thickness aldatuko dugu. Igual... Igual thicknessarekin egin gotea, toma porku. Venga. Thickness hartu. Eta kanporantza. Ja, es que thicknessa beste aldera joango da ondo, seguramente. No, va como el orto. Sí, hostia. Ah! Birritan egin dut. Bai, uste dut, baietz. A ber, kenduko dut hau? Bai. Egingo dugu hemen P, bai loose parts, eta separauko dugu, hau borratuko dut, hau ere borratuko dut, hau borratuko dut ere, eta geratuko naz bakarri batekin. Jarriko diot hau, eta orain bai. Bai, porque ez, ja gero jarriko diot zera bat, simetri bat, ia, korrer. Pues hor daukagu gure mobidatxua. Kanporantza egin dut, bai. Aplikatuko dut, eta nik hemen egingo nuke hurrengoa, behitxo. A ber, zer daukagun hemen, Vale, hau, sartzen bagar school moden, ez daukagu faceetik? Ez dago faceetik? Initialize facet... Ba, ez dut aplikatuko oraindik el geometry este, bai? Ze horrela, egiterakoan facet bat, espero dut, initialize facet by loose parts, no me lo hace. Jo, nahi dut facet ezberdinak izan. It's data, ezin dut, ez? Qué putada. Bueno, pues nada, a correr, lo aplico y ya está. Vale, hemen, egingo, saietuko gara hau polish bat egiten, aber ateratzen zaigun. Polish hau egiteko, sartuko nazen mesh filter, eta mesh filter barruan, daukagu hemen inflate, daukagu ezberdinak, baina hartuko dut, es que claro, con facet va de puta madre. Relax, a ver, relax. Nada, oso biribiltxu egiten dago, ez? Zer? Ja. Venga, pues sakatuko dut hemen relax. Egingo horrela, eta horrela borobiltzuago da, eta haren egingo diot R bat. Control R. Ya está. Vale? Venga, orain suavizatuko dugu. Suavizatzeko egin dezakegu eskuz, edo erabili dezakezue. Mesh filter berbera, eta egin smooth. Egiten duzu horrela, eta smootheatzen da, bai? Orduan, mesh filterren deikozu ez pilo gauza, gero behin hautatuta egin dezue klik eta drag. Vale? Klik, mantendu, drag. Vale. Orduan. Zer? Apurtu zaizu. Orain egingo duguna izan da, oda, hau modelatu pizkat, ez? Orduan. G hartuta, emongo diot forma pizkat. Ze honek deko como lako gorantza. Lako formatxu bat. Ez? A ver. Vale, eta orain hartuko dut hau, scrape. Eta zaituko naz honi forma hori emoten. G mugitzekoa. Eta jongo gara pizkanaka. Ez dakit atzetik antzelan dan. Bai, holako zozer. Zadeko como nerbillo bat hemen. Pues markatuko dugu nerbillo hori lehenengo, bale? Dekogu atximurka egiteko hemen pinch, hartuko pinch, eta pinchekin markatuko dut hau. Bai? Eta errola badaukat gutxi gora bera, hombrearen forma hori markatuta. Gero beste gauza bat ez dagoen oso ondo, da hemen justo besapean, behitxu zelan dagoen. Orduan, besapea aterako dugu kanporantza. Hau zelan datzetikan, a ber? A ber, urrunetik. Horai da. Vale? Eta orain egingo diogu reborde bat, vale?
Atondo pizkatxua gehiago. Gogoratu, egingo dugula retopo, así que... Orduan, hartuko dut hau. Hombre, gauza bat egin dezakezuena da, ez dakit, se me ocurre, egin dezakezuen maskara bat hemendikan. ¿Dónde está maskara egitekoa? Hemen. Maskara bat hemendik. Buelta dana emoten. Ustot. Ez, eta gero horri inflate bat egingo diogu edo zeozer. Ez dakit nondik nora doan. Nik egingo diot barrikita bat, porque me apetece. Molako zeozer, inbertituko eta hau. Inbertitzeko maskara. Invert mask. Eta orain hemen, bueno, zean da, suavizatuko dugu igual, pizkatxu bat. Eta suavizateko maskara da, dago, smooth mask, hori. Smooth mask. Eta hemen egingo dugu mesh filter, lehenago bezala, baina kasu honetan egingo diogu inflate. Klikatzen dut. Eta inflatu dezaket. Inkluso orain egin dezaket relax bat, o smooth bat. Eta horrekin joan jolasten, nik nahi duan forma izateko. Vale, kenduko dugu orain mask, clear mask. Vale, eta ja hartu hau formatxu bat. Vale. Hau, ze gertatzen da? Nahi dut hau ikusi bakarrik. Vale. Paint sculpt, vale. Hemen hau atonduko pizkatxo bat, eta niri gustatzen zait scrape erabiltzea. Ez da oso ondo geratu hemendikan. Gogoratzen duzue daukagula pintzel bat dala lazy mouse deitzen dana, eta pintzelaren propietate bat da. Nik hartuko orain pintz edo... Bai, pintz hartuko dezaket, edago beste bat hemendikan, ez dut gogoratzen deitzen da, Scrape Multiplane. Scrape Multiplaneekin teorian, markatu dezaket hau gehiago, baina zaiket asko gustatzen. Hartzen baut pintz, hobeto, nik uste. Markatzeko hau gehiago, bai? Baina erabiliko taldi berean, strokeen, estabilize stroke. Esan dut lazy mouse? Lazy mouse da beste programa. Estabilize strokeekin, hau gehiagideko, stroke, estabilize txikiago. Non dago? Stroke, ez da radioa baizik eta faktorra. Vale? Hostia, mendik oso txarka da. Igual, hobeto, jerekin. Potentzia gehiagideko. Vale, indarrarekin jolastu ere, indar gehiago, gitxiago.
Bueno, gero retopo egiterakoan hobetuko dugu. Hemen stroke ere, stabilize stroke jarriko diot, eta no se va a quedar. Vale. Orduan, hor dekogu bat. Eta ingo dugu orain mirror. Topatzen badut. Vale, badeko guzti. Orain ja bufanda bai aktibatuko duela. Orain bufanda aldatu barkot. Haundi egia esan, ez? Bueno, igual ere zer hauek haundiegiak dira, pero bueno. Jo que sé, niri gustatzen. Bueno, no, eske hau sartuko da doblatzerakoan igual arazoak emon ditzaske, aterako dugu gehiago kanporantza. A ver. Gainera, hauek orantza doaz. Hortxe. La bufanda. Vale. Ja hobetuko dugu bufanda gero. Vale. Ze geratzen zaigu egiteko? Hauek mobidak, ez? Hemen daude mobidak. Vale, lepoa un poco churrururo, a ver. Naiz eta retopoa egin da eduki, egin dezakegu aldaketak, bale? Egin dezakegu aldaketak. Ba, sartuko diogu hemen torus bat. Orduan, object mode. Bueno, utziko dizuet hau egiten.